denoi, ongi etorri, desde post-COVID erako bigarren saio batea. Ja abizazte, esateko, derrigorrezko dela maskarilla bitxi, konsumiten ez gazen bitxarte, bale? Salvo iztarixak eta okezdik, beste guzti, horrez maskarilla, biro, daki bat gauza gatxik. Bueno, eta gauza alegriago eta jone, bagaurko gure gonbidatu Iñaki Intxaur bera, Iñaki eta nila duparetik izatzen da, kuriosamente. Ze bera 2009an Hades espeleologisa elkartin sartu zen, eta esango epoka aretan, ia spoilerik ez duten etxen zure aurkezpenai, esan genke epoka aretan Bizkaian horrebeste aztarna paleolitiko kobazurutan ez egoa zela, eta bebai esan genke Iñaki izan dela Diego Garateaz batea Bizkaiko kobazuro askotan topa dizen aztarnak, arte parietaleku, grabau eta abar, parte hartu da aurkikuntzetan. Esan genke gainea, berak parte hartu dela zehazki San Pedro Gusturian, Ongaron, Atxurran, milioiko kobak, esatutu dena. Iñakire pertsonetako bat handako izan, topan itxuzen. Bale, bebai deketxo garmintzen, eta beste batzutan, ez pologiko. Horrik batena. Baina, bueno, da pertsona bat, benetan paleolitikoko aurkikuntza, azkenengoko 10 urtin pasai izan aurkikuntzetan presente egondan pertsona bat. Eta oso kuriosu ez, beran formazioi da, euskaraz, gazteleaz da administrazio y dirección de empresa. Empresaritza da administrazio. Horiok. Baina bebai demostraten dauzelan formazioiz erabateko izan arren goguk noerun da ben. Eta zehazki, paleolitikoko honen kontestu guztin, bai master bat izenule, eta gaur egun doktorego tesizera etxen, alde batetik, beran irakaslitako bat, EH-ko irakasle bat, Martin Arriola Bengoa, eta Martin Arriola Bengoa akordaten bazaze, beraz tozu ezautuko, baina beran taldekiri bai, bat Arantxa Aramburu geologikua zegoen zen hemen, eta bebai Iñaki Antigüe da, hori izautuzu, eso, bebai, seguro. Bueno, horrez danak ikerketa talde horretan guti. Eta, bueno, alde batetik Martin de beran doktorego tesizia eta beste zuzendarixe da Diego Garate. Diego Garate ondala 3 urte gueltan egon, nimentzat ametxe ukide duen gehuaz, bebai, arkeologizako hitzaldi bat emoten kogazulun kontekstu horretan. Eta, bueno, ondakau beste edizinoi barri bat, Iñaki Intxaur partetik. Spoilerrik egin metxak eixa, así que, bueno, txalo eraten mogotzau, nietor esantzako, eta... Horako presentazio bateaz eta kapitzaskoik, eskerrik asko zientziaren hiltzak elkarteari, beko zinil, Kriston infrastrukturia eta zegoen itortia itxik. Nego Iñaki naz, ez da nahi mogun, aurkezpen barik, pasako gara, nire temia ikertzen. Ninago gaur egun doktora aurreko momentu horretan, OPV-en, doktoretaz desizia itxen, nire tesizaz ikertzen dauz, gizaterian egon dira zen, lehen da biziko apropiazio subterranuak. Hau da, beste hitz sinpla baten esan da, noiz agertu zirian lehen da bizikoz pertsonak sartzen kobazuloen sakonian. Gaur egun, zona horrek, frekuenta itzen dira, espeleologo eta espeleologoa diaz bertan igeltzen dira zenak, hemen enkiloten nautiku da, benetan Kriston espeleologoa, baina zer da espeleologizia, jendiak ez daki. Igual ikusitza edo Josuk esplikata, batzutan zulo vertikalak, azokakin bajatu behar dezenak, bestetan agertzen dira bestuasunak, miserizea, lokastuta maitzu bebai, beste batzutan, Kriston dana lokatza dela, baina batzutan bebai, leku beste mundu bateko gauzak emoten da ezen lekuak dira. Baina, zona hauek, karakterizata dagoz beti, ezaugarrik komun batean txil. Bai izan zulo vertikala, bai izan estuasuna edo bai izan leku parajen hori, beti dauke falta bat. Eta falta hori da itxen darena beharrezko gauza bat, teknologia bat epitxia hori frekuentateko. Zer da hori? Argizia, argibarik ezin da sartu. Izakizia ez dago itxuta, holak ez gara sauzarrak. Ez gara hartza, Kriston azalo dizaz, zartzen gara argibarik eta ez gara urteten handik. Orduan, zeratu nintzen, bilatzen noiz hartu zirian, izakizak edo, almenos hominiduak lehen da bizikoz kobazulo baten. Eta topanean lehenengo gauzi izan zan, duela más o menos 1,000,000 urte,
hemen, Ugandiko zurbil, Atapuerkan, Cima de los Huesos oso famosua da. Atapuerka, kogazulo bat da, sistema karstiko bat, eta gaur egun sarreria hemen dago. 1976 urtean, pertsona bat, ikasten gogoan tesi doktoral bat, hartzen ezurrena, eta eban, pasasan kogazulo guztiza, eban hemendik, bajatu guan leize hau, eta hemen hartzen azurrak topa basan. Erue basan bere direktoreak aztertzeko, eta parte erue basan, ezur batzu topa basala, eta izan zirean hominidun azurrak. Gerora proiektu bat izan, da totalien topa zirean 28 pertsonen azurrak han. Pertsona dinot, baina hominidoak zirean, homogide emergentziz espeziekoak. Zirean gaztiak, sarrak, edade helduak. Baina, lehenengo galderia ze itxeben, sarreratik bi ordutara, leize baten fonduan horrek. Zean heldu zirean ara. Gaurekin batea topa diren olako arpegibiko bat. Arpegibiko bat da erraminta bat oso zarra. Eta gaina hanbarrune guazan esaben, hau izan zen, zehozer simbolikoa. Ez dakigunean zer dan zehozer, ez izan dugu simbolikoa. Orduan, hartu ebesen, karra esplikazioa zerreza. Hil zirian, hartu ebesen, bota ebesen, da jazta, lehenengo kanpo santuan, Cima de los Huesos. Baina hori oso zaila da, batez ere 1,5 milioi da, paseia zenean. Lehen da bizi ikusi izan, berazarreriako basuloena garai horretan, ezala gaur egungoa. Duan, nahi korbila bendik. Osea, ja ez ziren hainbeste sartu. Igual lehizia bai, baina ez ziren hainbeste sartu. Bigarren gua izan zen, hauekin batera esala topa ikatzarra estori bez. Ez azurrek erreta, ez ezebez. Osea, zua ezeben erabili. Orduan, argi baritzen sartu ziren ararte. Orduan, peniaz, baina desetxain dugu. Pizkatxu bat gaur egunera etorritza, urrengokua Sudafrikan dakagu. Gutxi gora 300.000 urtea dina. Esperologo batzu sartu zian ondala ezebez, izan zen 2000, aurreko markadako zera maitxuena aurkikuntza bat. Sartu ziren Rising Star kobazulo sisteman, dara oso kobazulo estua, oso inkomodua, da pasaren gatera bat, ditzen dutzela Supermanen gateria. Ze pasabida Superman moduan, osea, ez da zera sartzen. Eta, bera esatean 10 zentimetroko alturia eukala, hori ez dakit egizagan, 10 zentimetroa ez dakit nomen pasagoan gatera bat, baina bueno, hori esaten dabe. Pasa zirian bestaldera, da topa eben, zulo bat, estu-estua, 10 metrokoa, baina zabalean 90 zentimetro. Osea, pertsonak ezin dia sartu, sartzen diraz, gumiak eta holan, eta esperologo hauek, nik ez dakitzean pasatzen daben, holako gaina vertikala, Pues behian, topa eben kamara bat, izenan miretzen dira ledi, eta topa eben ezurpio bat, hemen dago zenak. Eta, aztertu bezen, da hau ezian gizaki, gure espezia, hau, beste, antzinako espezia bat zan. Eta, ez ezaguna zanez, pues, Homo dinaledi, topasan dinaledi hau ganberan, pues, Homo dinaledi. Eta proposatu zan eginoko gauzia, bardin. Hau izan zala, simbolikoa. Ze pasaten da? Ezurra gonganean, pilo bat sedimentazio fase ezberdinagoa zala, litokimikua, detritikuak, da koazulo asko aldatu zan. Esatia, bota bezala zulo batetik, zehose simboliko moduan, pues pasaten da, eta puerka pasaten da bardina. Hauek be, esan topa azur bat erreta, esan topa ikatz bat erreta, así que argizia zemen erabilizatzeko. Zaren duzian ez dakigu, baina penaz be, desetxain dugu. Gaurrengokua, ja, 200.000 urte. Historia hau, pasasan, 1980 urtean. Ondala nahiko itxir, relativamente. Hau, Brunikel herrizan pasasan, Frantzian. Ume bat, udia pasaten zuten zan herri horretara, eta lagunakin pasa ordez, itxeban, zuloak topaten pasa udia. Halako baten topaban zulo bat aixia botaten. Zulo, esan ezebez, zulotxu bat. Eta orduan hasi zan, bera induzten, bera tunel bat eitzen, eskabaten. Eta ia 90 metroko tunel bat, eta batian, heldu zan da, kamara gigante bat, instalamitak ez dakizet, beldurtu izan da kanpoak dintzen aztea. Bajatu zen herrira, eta abisaban espelologuari. Ez ez topa honek, buelta zirian danak, da, ziren, sartu tunela, da eskerretara ikusi eben, kolapso bat eguala. Tardun ezaben, ostras, bitu, hemen antzinako sarreria, hau kolapsa eta geratu zen antzina. Bueno, eskumatera hien, galeria jarraitxo. Eta gutxi gorara 500 metrora, kobazulen erdian, inungo sarrera posiblerik gabe, topa eben gela bat, estruktura zirkular batzuk eguazan. Estruktura horrek eguazanen ja apurtutako estalagmitakin. Eta zen agun horrekin dago, ez dakit, ikertzen sartu zirean. Ziku ziren, estruktura horren parte batzuk erreta guazala, zuen arrastoak eguazan. Eta ganera, erregai moduan, ikatzak barik erabiliben hartzen azurrak.
Leizetako hartzen azurrak erabili bezen sua piztuteko. Eta, bueno, igual ez dakizu, baina leizetako hartza estingidu zen duela 25.000 urte. Baina jasi zian oso urriak izaten, oso gitxi geratzen, duela 40.000 eta 50.000 urte artean. Eraz, harinagokoak izan berzirian, por lo menos. Bialdo hemen datatera, eta bertan momentuan laborategiak bakarrik izan aleman bitu. Ez que heldu gara, karbono amalagoak dataldaren mugara, eta esan aldun bakarra da, azurrau, daukosela, 47.000,6 urte, baino gehiago. Geratu zian, guk ezin dugu estudiz, ja, hau ja urteten da, teknologia bertan momentu enagoena, ez zeban nahi permituten. Orduan zei eben, markatu, Elleben alzan gauzik onena, kobazulua ostera esarratu eben, da jun zirean. Tandik urte batxutara, ondala gitxi, ondala bosturte, bueltatu zirean kobazulora, eta ja gaur egungo teknologiaz. Ieben ikerketa geomorfologiko bat, eta esa eben, efectivamente. Beraz, sarreri eukanako azul horrek zan hori. Handi 500 metrotara guana, tunel albuan, desplon hori. Osea, hemen izartu ziren hori ebenek, perfecto. Bigarren galderia. Ikusi ben estalamitak, apurtuta guazanak, erabilizilenak, hori itxeko. Baina horren gainean hasi ziren estalamita barrizak. Orduan, apurtutako estalamiten punti hartzen badeben, jakingo eben, noiz itzi eben hastiari estalamita horrek. Eta goian hasi ziren estalamiten basi hartuta, jakin aleben, noiz hasi ziren hasten. Eta horan lortu eben sandwich bat. Bialdo ben datatera. Laborategitik sorpresi aldu zan. Zaren hau imposible. Barriro bialduko guz, baina hon, 20 eta zinen. Barriro bialdo bezen, eta barriro data bardinak. Estruktura hori, eta honek zeitzen dau, zertarako zan, ez dakigu. Baina, sua erabili eben, hasike argila erabili eben bertara heltzeko. Baina, misterio bat da. Beraz, mugarria jarrean duguan, han hasi zirean gizakizia esartzen kobazulutara. Baina, zientzian, holako evidentzia soltiek ez dabe gauzat azaltzen. Eraz, kalderia itzen dutena da, noiz hasi zirean ugaritzen, ez noiz agertu zen, noiz ugaritzen hasi zirean. Eta horretarako, geure espezia heldu zanean Europara, hasi zirean ugaritzen. Hemen dagoz lehen biziko azurrak, eta konkretuki gero espezia etorri zan gauza diferente bateraz Europara. Etorri zan honegaz. Etorri zan kriston irudizakin, lehoiak, arpegizia exagerazioiaz, rinozeroen belarrizak hiru forman, baina oso gauza espektakularrak itzen. Hau kobazulua, sobeteko kobazulua da, Frantzian dago. Faraioi eder baten, antzinean beste entrada bat dukan da kolapsa izan da, gaur egun fisura batetik sartzen da. Barruan zetopa eben, dana ikatzez beteta. Hau da, antortzak, susirizak erabili bezen esplorateko da esploraban, dana. Antzina bizakizak esploraban kobazulo guztiza. Irudien azpizean esan bezala ikatzak, susirizetak ikiroritako ikatzak. Artu ebezen hartzen ezurrak da ipini bezen bloken ganean. Eta, por supuesto, horma guztizak irudiz bete bezen daina espetakularrak. Bueno, bialdo bezen dataten, indiraz, 250 datazino baino gehiago, eta data dabe sartzak, data dabe ikatzak, data dabe pinturak, eta data dabe noiz gertatu zen kolapsoa sarrerarena. Eta dana konkorda itzen dabe. Egon ziren bi frekuentazio gizak izen. Bata duela 34.000 urte, eta bestia duela 11.000 urte. Eta gainera azkeneko hartzak eta lehenengo frekuentazio horretan, gizakiak eta hartzak batzutan egon ziren bata eta bestetan bestia. Osea, alzan egon baten sartu honor eta hartz bat topa. Eta, karo, ostras, zerako misterioa, holako gauzarik ez dago. Ez, Brunikelen bezala hemen bai dagoz gauza gehiago. Baina pasen da inork ez ebala erreparatu, eurei harinago. Alemanian, Suabiako joaran, zingesten ez da aleko kobazuluan, topasan lehoi honen irudizia, oso antzekoa sobetegaz, belarri forma bardina, arpegizen forma bardina, eta ganera sobeta albuan harinago ezagutu itzen zenbesteko bat, espeleologo bat zutopaen anai gabe desostrozio bat itzen, kobazulo baten alderi sakonenian, eta topa ebezen ikatz batzuk margo batzen azpizan. Data ebezen dago eta mala mila urte, da zen nago izin diazen sarra izan, pintura. Baina, edaia bat eguan, ezke, grabaua zirian, da eguan zen hartzen atzaparrak, hemen dago zenak, kanian grabata, eta ganian ostera behartzen atzaparrak. Osea, haren esaten moduan, estingidua zirian duela eta 5.000 urte, harina gogo izin bizian. Eta doina koherente esan. Ezke esan bezala, errinozero bat agertu zen bai, eta ez dauten hiru formako belarrizak sobeten eguazana, bardina daukoz. Lehoiak diraz, beraz, sobeteko pertsona bardina diraz. Gure espezia helduzan arteagaz, eta helduzan kobazulean alde sakonetara sartzen. Eta, azken puntua dipinio tamen. Zeikeuk ere gure lurraldian olako lehen da biziko evidentzia bat dakago. Konkretuki altxerrin, haian,
1958 urtean zeo gertatu zen. Eta etxerreko baserrikuak pasazan ipini bela esplosiboa, leherkari bat, eta topa eben kobazulo baten sarreria, ez ezaguna sana. Sartu ziria pertsonak, topa eben, ezaben Orion sartzen den Elizia dagoenan, kriston espazioa bala. Baina, urte batzu pasata, 1972 urtean, Arantzadiko hiru esperolok, zona honetan, topa eben, Magdalen aldiko artea. Zezan edagunek, Sobet eta arte honen artean eta gure artean denbora gehiago dagoela lehenengokuan. Isontiak itzen dabez bai bat hau bestiak, baina bai gugandik urbilago dagoz. Baina, Barandiaran sartu zen ez du izaten. Da sartu zen Francisco García Fernández de Diego, Fernández García, esperologo bateaz. Eta, egizien hau komplikado. Bueno, honek, ikusi eban, tetsuan, punto horretan, zulo bat egoala, zulo vertikal bat. Ardun nintzen zen, eskalateko materialagaz, eskalaeran. 22 metro eskalata, topagan piso barri bat ganean. Eta piso horretan, sartuta eskumatara, irudi bat egoan, gorriz margotuta. Gigantia. 4 metrotako bisonte bat dago. Europako irudik handizenetakoa da. Hau ja oso arraroa zen. Irudi honek dako zen ezagarrek ez dira azpiko koban eguazan modukoak. Apatxak oso exagerata, perspektiba oso perspektiba totala, agua, bebai, espresiboago da, realista baino. Ganera, inora esan erreparatu, baina irudizen artean, lehoi bat dago hemen, elarriz hemen, oso galduta dagoz, baina zeo esaten hau ez dala gauza normala. Orduan, altunak ikatz batzuk hartu egazan. Nahi mogan, sobeten behar bardin, bi fase. Bat duela eta behatzen dira urte gitxi gara, eta bestia duela eta kamila urte. Eta gerora, bueltazirian ostera beta, beste azur erretako ezer batea hartu den da, bardinen, duela eta magamila urte. Osea, Euskal Herrizen gara gau, sobet moduko kobazulo bat. Gainera, ikusi izan, honek beste entrada bat eukala kolapsata. Zike, interesan ditzen gozan datatia hauek, ez da amitak, daia sorterik dagoen, daia zeusen goten badain. Baina, honetaz aparte, ondara gitxi, topasan, beste gauza barriako honetan. Eta ezkeko hau amaitu itzen zen leiza vertikal baten. Jauzi bat egoan, 6 metrotako jauzi bat egoan, eta horren ostian, topasidean, pia marka gorri, justo behian, leize behian. Hormetan pintata, estalamitak apurtuta gorriz pintxata, pinturak eguazan. Bera pasabidea, ez da bidea ikusi bat. Bueno, mobilatea zera baina, ezkara, egin lokaztuta dago, ez dago pasaterik kamarari. Bueno, bajatu dira leiza bat, vertikala dana, eta bere azpizan dago galeria bat oso zikina, Josutan nik onako askotan egon gara, eta ez da gradabilia iritzia benetan dinut. Kamara zertzia, imaginabez. Bueno, hau izartu ziren, eta gara mila urte, ez dakik zelan antortxa batea, ez dakik, eta hile bezen hori marka gorri horrek, zetako ez dakik, baina, heldu ziren Euskal Herria ja artiagaz, eta heldu ziren Euskal Herria kobasuren sakonetara sartzen, gure espezie. Así que, vale, listo. Mugarriz jaia ikeniko gu, getan hemen. Europan, eta garain horretan, duela, hogeita mar mila eta 140.000 urte artien gitxiko bera. Eta ganerako munduan zen. Bueno, Borneon, Indonesian, Asiaz topaten bai, Pleistozenoko artia. Zabidezko honetan, hau da, Guajameko kobazulua, hemen estalamit erraldoi bat dago, eta hemen ganean kamara txikitxua dago. Eta hor dago zeskuak egin da. Claro, inoteko 10 metro eskalari dira, hori benak baitizen eskalaten. Baina espeleologia da, hemen dagona da eguzkiak gila, hemen eguzkiz ezartzen da. Beraz, oso abilak zirean, oso apartak, oso valientiak, baina ez da guk topaten duguna. Eta gaur egun ez da topa olako hori Europatik kanpo. Egongo da, seguro, baina ez da topa. Bale, badakiguz, noiz hasi izan, badakigu zer, eta nun dago olako kobazuluak. Badakigu, olako kobazuluak topatu behar dozo kobazulu dekorauak, osea, arte duken kobazuluak. Bueno, ez dakit hau zonaldea ezagutuko badozuen holan mapa guanen ja, baina hau da gure lurraldia. Gure lurraldia izotzaroan. Osea, itxasoren maila bajatu indot 70 metro. Eta hau da, más o menos, eukan aspektua. Ez guazan herrizak, ez guazan ere, eta hau punto bat zana, dira gaur egun ezautzen diren kobazulo dekora guztizek. Bueno, Euskal Herrian dakagu ezberdintasun bat, karakteristika partikularidade bat. Eta da, konparata beste zonakin dakautzela iristeko zaila diren kobazulo asko, arteagaz.
Eta hau ez dakikoa da asunto litologiko bat, hemen litologia ezberdin motazko dagoz, baina bai alde izan kulturala ez dakigu. Egia da, hau ez dugula oso sakonki ikertu, interesante izango zen ikertzea konparazioak egitea beste lurraldekin. Baina adibidez hemen, ikusten badugu, non dagoen artea eta arte leku batzuk, heldu behar dela, bai, edo arrastaka, edo eskaladaka, urtetzen dira asko basula gortanak. Badakagu Santimaminegoko basulua, badakagu Armintxe, badakagu Atxurra, Milioikoko bak, baina badakauzkoa pila bat, beste leku batzutan, Kantabrian edo adibidez, normalena topatia kolako koba bat, edo beste koba bat. Baina partikularmente, badakagu kobasulo bat, eta da top 10 edo top 3 edo golan, benetako izteko zaila da kobasulo bat, eta etxen da Etxeberriko karbian. Etxeberri dago paraje eder baten. Eta nizuen bazarien Zuberako arbaietan. Eta, espetakularra. Eta kobasula da, baina ederra da, kriston lorakan, sarreran, ez dakixe. Baina kobasulo barruti ez da ederra. Egiz esan, oso kobasulo arriskutsua, peligrosua eta sakona da. Igual sakona metrotan ez, baina dificultadia bai. Sarreria hemen dago. Zabaltzen da gela handi batetara, goian dauko zulo bat eguzkiz ezartzen dena, precioso, baina artia ez dago hemen. Artia dago hemen. Onaia bateko, ontxiko esiko zer egin birdan. Eske gauzia da, ez bakarri dago hemen. Dago, bebai, hemen. Honek esan hau da, ebaiko bagendu mendizia eta zelan agertzen da. Honek dago 50 metro. Osea, ona heltzeko pasagiriaz jausikera batzuk 16 metrotakoak, hau barbariade bat da. Gaur egun espeleologia gaz, baino benun taladroa gaz, sokakin, arnesa gaz, kilkurargizakin, talan dabe, kosta itxen da. Hauek Magdalena aldian, pasasian, ez dakigu zelan. Sarreri, kobasuloa, irregulara, zulua vertikala dagoz, eta orduan hori bilatzeko sokak ipintzia pasaban, osak imprescindiblia diraz, imprescindiblia da sokak erabiltzia bebai eskalateko, eta topaten dugu gatera bat. Gatera hau, markateban, kobasuloaren azken partia duela egun urte. Eta 1983 urtean, Junzian bertara, hau pasain dugu bai edo bai, orduan Junzian paluakin da zintzelakin, zabaldu den zulua eta pasazirian. Pasazirian, da beste horienoan, jausikera vertikal bat, 2 metrotakoa. Eskilera batea, oso horrez bajaten da, baina eskilera barik, apoio barik ez da kaso ez da inarreza, Eta ja momentuan agertzen dira artean. Dagoz bisontiak, dagoz hauntzak, dagoz aldizak, baina teknika desberdinak, oso interesantiak. Ez da maitzen koba, jarraitu itxin da. Urrengoko gauzi da, salto bat dago. 7 metroko salto vertikal bat. Bajaten dena sokakin edo eskalakin. Jauzten zagozela, eskumatara agertzen da repisa bat. Repisa ditzut zago kornisatxu bat. 30 zentimetroko zabaleako kornisa bat. Eta hor, kornisa horretan, goian, dago zaldi bat bat. Eta zan, zean enkontrio ziren agora. 5 metroko alturan da hori, bertan dakago bidea, gorriz margotuta. Repisatxo hori, 30 zentimetroko repizia erabili eben ioteko. Desango nazio eta zerri dago gorriza. Gorriza dago, pertsona hauek, seguramente, eben trajiak, edo eben nazala bera, gorriz pintxaten dute eben. Gaur egun, Afrikan, bidez dako, irudi berin dugu, gutxoa zaintzat da, bide guztiza gorriz markotuta, saldizamen da. Afrikako jingutri bakoak, eben nazala gorriz markotzen da. Bai arrazoi praktikoen gati eta bai kulturala. Kulturala, magiko da lako. Eta praktikoak, ze okrea eta oso ona da hiltzeko mikrobiak gauden. Ez da maitzen koba. Ja, gitxi bazan hauekin ebena izotzaroan, gehiago eben. Eta topaten dugu beste zulo bat dinale dinantzekoa. Estua eta vertikala. Eta esango nazue, beste bilaten goda gara hiltzeko, badago. Zulo vertikala bajatu bai, honek 5 metroko zulo bat da vertikala, handozu bajatu amendik. Beste zulo bat, espuestu dago, baina zabalago. Eta bidia amenik uste oso tipo bat. Alda bajatu honen. Lehenengo ona, gero ona, eta azkanen, amen sartu. Erortzen bazara, 6 metroko erorketa bat dago ona beharte. Eta bestela hemen, sartzen bazara, sartu, bito benik uste bargazkeatzen dizia zulua zelakoa da, sartu eta bisonte gorri bat, marka gorriak. Zertako bisonte ator,
Pirineoetan garatzen da. Bueno, hau ez badakitxik, gehiago lleben ondino. Pasa eben bera zulua, masimetroko jausikera hau, pasa eben repisatxo, ez da repisa bat, oza da honako gauza bat. Gaur egun, evidentemente, sokakin, asegurazio jaz, porque bestela hori da suizidio bat. Beste aldian, pasa eben, aldokatzetan nioen, zaldi bat. Pues ez dakigu. Orduan, honelako eredu gehiago aurkeztuko daz, ez dakit bagan honena itxutia, eta gero hartuko trago bat, gero jarraitu guz kobasulo gehiago ikusten, eta aia interesatzen baiatzen. Eta gai, esplikain dugu zenan heldu ziren gara, bale? Ikusi dugu etxerretiko kodako pintxurak. Segurantolako koebi ez da inoiz bizitako, porque jain peligrosu da, zeinan osatu gara ikusten. Baina horako gehiago daka gauz. Ez da bakarrik etxerretik. Ez duten moduan Euskal Herrian kobasulo apaindu asko oso katzak dira zeltzeko. Daukez lekuak, minork ez eban apentsako artia daukena. Asik horrengoko kasuak ikusteko, viajako dugu Gipuzkoara biak dugu gara. Urrengoko ikusteko, ez dauten modun, ito eska du. Logeratu da. Bloqueada, verdad, oitxe. Ja, el tele logeratu da. Este demora. Eta ordenado moderno bitxina ez da. Mutua beraz. Markatu, programa decir esto pasando. Vale. Bueno, zaten moduan, izartxoa markador Gipuzkoara jungo gara, mugatik oso urbil, iparraldetik oso urbil, hiru kueba dagoz. Ez diraz kueba berez, diraz hiru mendi, goitik bera, kobasulo zerida da, goitik bera frekuenta sirianek. Eta segatik frekuenta sirian, zer dagoz leku estrategiko bat. Hau da, Europako kontinentia, hau da, Iberiako penintxula. Eta pasabide bakarra izten da bena Pirineuek, da, beraz, logiko den moduan, gaur egunan dago Beobiako muga, dago Belateko muga, dago ez dakizima peaje, bertan moduan peaje egin guazen, ni bazen pasa, aldi pasak altzinean. Eta horretako bat, aizbitate gil da. Aizbitarte Beverly Hills moduan, dago aizbitarte. Donostitik oso gertu, Mendizian oso leku ona izatzeko eta holan, eta Mendizia txikitsua da, baina hau da erradiografia dingo bagendun Mendiziari, barrua dago kobasoetetan. Gora, bera, eta horretako hauek argiz markatu da zenak, grabagoak eta pinturak daukez. Gainera hau da, bai, deskubrimiento oso reciente bat, hau ondala gitxartez zan ezagutzen. Hau 2012 urtean zizian topaten Diego Garat eta Jose Barrios, eta handik aurrera, baina Felix Ugarte eta elkarteko espirologoek topadabezia pilo bat. Horretatik, bizitako gure endabiziko joba izango da hau. Hau hartu dut ja radiografia, baina goitxi. Kobazula hau ditzen da, Aizbitarte 3. Aizbitarte 3, sarrera bat dauko, ja bideo kargaten duen mitxertu. Lero daten zuen nora. Bueno, kobasulo hau, servizio kalidadia, horrenoko nobeto grabako. Kobasuloa da, zabala, baina tetxua nahiko gertu dago, eta orduan oso inkomodua da, eta bisa, makurtuta. Baina eskabazio bat izan, hemen ikusteko eskabazioa, hemen zuen mailak dago, zutonduak hilebezen, da antigudadia arrastogoena oso zarra da, diraz, karraketia raldeko gizakizak. Gutxiko erara, dela eta 8.000 urte. Bueno, kobasuloan oinez oia zela, industro ebene Jesus Altunak, eban, ben pasabide bat, trintxera bat, ez juteko denbora guztizan kolpatzen buruaz, baina gaur egun nire bat jubilnaz. Bueno, handik urten da, eskerretara pasabide bat dago, hemen ikusten dugun pasabide txua dago, eta pasabide hau, ez dago izan zarratik oso urrun, bale?
dago, zer ikusiko sarrereak itxi gara bera, ba, nun dagoen, osea, zulotxo bat ikusten da, eta ze interesetu dakon horrek, hemen dago sarreria, eta hor zulo bat, zer egongo da hor azpizan, egongo pasatik da. Ikusiko zin modun pasatia, ez da oso horreza. Estua da, benetan estua da, anela vertikalki zabaltzen da gero anazpizan, ikusiko zuen zelan pasaten hemen Javier Buselo espeleologoa, txarra da, osea, bideoa ez da, osea, kontorsionismo ez da, bueno, gehiago jarraitu dut, ikusiko zuen. Baina, bakarrik altzeatzen eskua da kasko pasateko. Urbildu ingote kamaria ikusteko hobeto zelan da, non nire hainkak, eskalia itxeko. Nik nahiago tenan. Beti basatu izan hainkak aurrean, porque esatzen bazara buruz, ataskatak edatzen bazara, akabo. Odu hainkak aurretik sartun da, etzen gara ona. Ez da olegu politxa, izan. Hemen argazkia oso politxa, Sergio Laburu da, esperto bat, argazkizak ataten. Baina lekoa da, miserable. Lokatza, merari asko, rampak, zuluak, baina hau lekua, grabetiar pertsonari, esaben, hau perfektua da, así que, hieben grabau esan dute. Hau, sanglizak, animalizak, izontia, hemen, egazti baten burua, eta hau zetako hieben. Bueno, galdera ona, zona hau dago, hemen. Sarreria hemen dago. Bideoan ikusi egun ibilbidea hau izan da. Bueno, jarraitxuta, urtengo gara astera zulo horretatik, kanpora, da saiatuko gara Kobasilo barrura sartzen, gehiago. Sartuko gara hemendik, da hemen jasiko gara topaten ja, han baju badalatetxua, ostera bezibizaia ja tatarre zibiltzen. Eta gero ja, etzanda, zuzendian etzanda. Laminadore deitzen dut hori espeleologoa da, hain estua da, zabala, baina estua, ez dako tetxuan altura. Eta heltzen gara punto honetara. Punto horretan topa ingogu, hau. Nero esoak edatzen dute, hau eske erakutsi dut. Topako hau, hau agertzen da espeleologo bat, txintana batetik, doten eskala bat. Bueno, dagoen da salto vertikal bat, 10 metrotakua. Osea, tatarra zibilaztian, bajatu bir da 10 metro, vertikala, nango joan bota dago hori, amendi bajatu bir da. Txarrena, nik uste zuen eskaloiak, nik ez dakit nore juntan ara eskaloiak itxenan ez da gamita horretan. Esan oso bai, bajateko handi. Ezen bajatuko zara handik, seguro bai, ez Kristin barbaria da, errenteriako pertsonak ez dira. Bueno, zau errenterian dago, basulia. Bestaldian zer dago? Bestaldian beste sorpresa bat dago. Bajatzen dozu hori zulua, da pixkat ibilizien topatzen dozu hau. Hau da, galeria bat, baina hemen arripio dago, hau kolapso bat da. Ziba dago kolapso bat, porque hemen galeria jarraitzu ziban, baina montaten tetxua jauzi izan. Pardon, esaten dugu, bale. Tetxua jauzi izan, baina beste aldian zer dago. Beste aldian ezagutzen dugu beste koba bat. Eta bardin pasaten da, ziasko garreratik ibiltzen da barian kolapso. Orduan, badakigu, lehen posibilidaria antzinean ez dakigu noiz, posibilidaria gola beste sarrera batetik sartzeko, eta ona heltzeko. Bajatu barik zulo hori, tatarre zibili barik, errezago. Baina, ze topa gendun hemen, oizan? Topa gendun hau, ez da hau zer da. Hau da, bisonte bat. Siniztu inazu, bisonte bat dela, hau da, grabetiar aldiko bisonte bat. Paradigmatikoa, perfecto. Hau da, bertako Picasso, bitraza. Adarra, gusturra, adarra da lekua. Jazta, hola nintzen da bisontean. Ez da, gehiago bihar. Da paradigmatikoa, estilo hau da oso tipikoa Frantzian. Beraz, badakigu kronologia asko, izturitzen agertu solako piezak ebakigu kronologia perfectu dauken. Asuntua da, hau, nundi sartu zen hau hilebana. Sartu zen bestaldian dagoen sarreratik, ala beste bide guztitzea hilebana. Aztena pentsatzen da. Bera irudizia dago, kenduko agendu zen blokiak 3 metroko altura. Asko da. Ez da asko? Ez, baina asko da. En cambio, blokenetatik bakarri dago metro eta 70 metro sentimetrora. Betatik bloke mani dipitzen zara, eta grabaten duzu, eta listo. Perfecto, dago blokia. Claro, blokia hor balego, kolapsua bera, bertan momentuan egon biltzan. Orduan, lehenengo galderia hemen gagoz, gertatu da parte hau eta hau separada ben kolapso hori, sarreria lehen hemen egon.
taldeana. Eta lehengoa behiratzen lehengo paso estua, hori estua izan dabe bai hor pinta bezean hainbeste grabau eta hainbeste... Bueno, ikertu nindugu. Orduan, nire zuzendari jagaz, zuzendari bizaki, ingenduan ikerketa geomorfologiko bat. Orduan, hartu gendu zen, Bruniquelen bezala, hilo bat lagin jakitzeko noiz estutu ziren pasuak, noiz gertatu ziren kolapsuak, eta datazioia jaso gendu zen. Sorpresa, lehenengo sorpresia, ikusi gendun, kolapso hori, galeria separa ebana, gertatu zen, ondala 125.000 urte. Orduan, ondala 125.000 urte, gizakisa esan heldu niokona. Orduan, hori bizonterik grabaean artista esan sartu sarrera honetatik, askoz berrezago izango zala, así que fuera. Nondi bajatu zen? Pues ikusi dugu 10 metroko bajadia gero. Zelan, gero ikusiko. Eta beste pasua hori estua zana, pues beste unio, ja milioi erdi urte daukoz, estuasun horrek forma horregaz. Konkretuki hartu genuen datazioa hau da, eta hemen dago tentsua. Hemendik botak sartzen dira, eta kasko bat, eta listo. Osea, pertsonak pasateko ez dakit zen. Bueno, handi bajatu zen artistia bera. Datu hau jakinda, da altunak bertan egin zebazan eskabazioak egin ikusitza, aldoguna da, rekonstruidu gitxi gora bera zelan zan kogazulua. Bebe bai, eskabazioen laginak nagoz. Tardun, laranjas, pintzautzena da gitxi gora bera, eurak artista horrek pasazidean momentutik, zenbat hasi izan lurra. Sedimentazio prozesus berdinen gatik, zenbat hasi izan lurra. Orduan, bakigu, depende nun 10 eta 40 zentimetro berago da. Orduan, kogazulu gitxi gora bera, oda bada gaur, gaurrez, urriaren zazpizia, aurreko hastian, pinta ebenian hori, horako esan, berago behar luzurua. Baina, estuasunak, izten da behinak galeri hori, bardinak ziren. Bueno, sostaz, alucinante. Baina, mendi horretan sorpresa dela dagoz. Urrengoko pisua, aizpitarte lau. Hemen, kogazulua hau da, sarreria mendi dago, hemen fondoko gelan, hau bilaztopa genduan. Grafitiz beteta, zango zegoen ze ostu dagoan. Ikusi dugun marka jorri bat hemen, pasa genuen gure hori destretxa eta hoste, hemen irudi bat hartzen da grafitizen azpizean. Hemen, zaldi baten burua dago, erreko ainkia, sabela, atzeko ainkia, da irudi gizia gara oso. Bertan inguran topa gendu zen, Diego Garatek eta Joseba Arriosek 2012an topa ebezen, irudi biziago gorrizak, oso desagertuta, oso kaltituta. Kogazularen gauza interesantien ez da, pintxuak. Nahiko erretza dira Garateko ara, kenduta bizaldizia esatu izela gatea baten, oran leku estu baten, bestela ibiltzeko sorpresa. Sorpresia izan zen hemen. Hor ze markadot. Imagina, kogazulua dela. Hartzen dugu eta ebagitzen dugu mendizen. Luzuru hemen dago da tetsu hemen. Honek, itxigora bera, 10 metroko alturi dauko. Hemen, sorpresa bat, topa ebene. Feliz Ugarteko espeleologuek 2017 gara guztian. Zartu zireanko gara, komanditik milioi bezala pertsona herri guztizea egilida, baina nori okurri dugu ezakon iotia amendik. Eskilera biharriaz. Gaina honen ostian, hau ja, vertikala da. Honen ostian, beste zulo vertikal bat dago gora ioteko. Esan inor pasa, ezakola hori okurri dugu, inor bezain tontua handi zuteko. Eza ez dugu gazen behituten hori, eta goian sorpresia guen. Bizonte bat, hemen, lokatzetan ninja, aurrera ikusiko guz, egin esan dana dago zirudiz beteta, baina lokatzetan ninja. Bakizia dago, basurako nion gorago jarra itxutin da. Eta topaten dira zen estuasunak, ja diraz, ikatzak. Espeleologuak izan da, aurrenako pasuak arkatu hitza putada diraz. Bueno, pues putada diraz gutzat, imagina garai horretan. Preguntia, bizonte hau ederra da, begitzamen, adarra, gaina lokatzetan nire goi duden, baina zela nion zirien, ona gora. Bueno, lehen da biziko begitu genuen azpizan. Hemen dago, hau vertikala da, hemen dago zulo hori ioten dena gora. Justo ion,
Claro, hemendik ioten eskilera bat bilu duzu, porque ez dago hormarik hori ioteko hau kampana forma dauko. Osea, eskalatia estraplomagoa izango zen oso gatsa da. Egan hemen arrakala bat dago, nun oposizioian, hau da presinioian da hormetan, errezago da miotia. Jo, justo eskalaten pizkatasi beritzeko, eta han alturan, hau espeleologoa dagoen lekuan, topagendu zen, bi señal, oso interesantian, bi agin. Hau dira, belarjaleen azurrak eta agina. Zeitzen da behan, hauek askotan hartzen dira kobasula banduetan, zeban. Ofrenda moduan zirian entzako, juten zian kobasulora, eta arrakaletan artetik hurbil sartzen dezen piezak da horren. Azurrak. Vale. Bueno, azurrak itxi bai bezen, tximiniaren azpian horrek esan nahi dago, igual ba ekizela goian zegoen, ya ez dago seguro. Vale, hemen bisonte hau ikusi dugu, hemen atzetik ilun dagoen amendik jarraitzuta, dago gatera bat estua dana, lehen ikusi duna estua, baina estua dago, eta goian, izten zara leku batera, minimo, agarren izara pertsona bat, dago bisonte, beste bisonte bat, nargoztutan, gainien, zuriz, hankia, bisarra, burua, adarra, begizia, lepua, hau mapa, hau da eskaner bat kobasulu duena. Kamara hau dago, amen. Sarreria, amen. Hau vertikala da. Vale. Zeran heldu zian, hau ben dago, on beste lekuatetik behituta, amen. Jo, aleben eskala ikusi dugun pasabide hori, eskala. Baina beste aukeria da, amen, beste gauza eta gertzen da, zer dago. Hau da, beste kobasulo bat, mendi horretan dagoena, ezitarte post. Ezitarte post, dadako ramal bat, horizontala dala, ez da ingatxa heltzeko. Eta geratzen da bakarrik 7 metrora, ikusi dugun azkenengo bisonte horretatik. Eraz pentsaren nuen lehenengo gauzia, hauek izan hori hor, sartu zian ez bitarte dozetik, askoz berrezago dela. Orduan guazen ikusten ze pasazanan, jo, balio ginean puntu horreta da autopan duan. Osa, biko basuen artean dagoen konetan da zulua, hau da. Claro, hau igual ez dago ez esaten, baina hau lurzurua, bai, lurzurua sedimento detritiko bat zan, kasan errekarritxo txikitsuak, osea, berdan momentuan erreka bat ekitzi ban hori. Eta erreka bat hemen ez dagoen altitud horretan duela asko. Badakigu, edozin artista pasa baina ginago. Baina hau asko izango bazan, behitu genuen bizkatxoa berago, eta ikusi genuen arroka inkajanti hau da. Arroka, ez dutu itxen dala hainbeste, nun ezin da pasa pertsona bat. Beraz, ez dakagu zalantzari, tximinia jo hemen. Orduan, aizbitarten itxiko, eta jongo gara, onalgura, milioiko kobasulut da, zean, nazitorik ondarroa milioiko eskarri bari. Txurrako kueba, armina, milaka izen daukez. Zagitego basaien noiz, baina kobasuluak, nahiko luzia diraz, errezak iritzeko, ez daukei asunto askori, baina ez dugu behitu behar gaur egungo perspektibatik. Gaur egun erreza da, baina erreza da, karretile ditzanean esplosio batea zabaldu bela kontra da barri bat. Lehenko entraria beste bat zan, hau da. Hau ez dozu ezagutuko, hau mendizan dago galduta. Osea, ez bazara sartzen kobatik oso galtza topatio. Eta sarreak txikitsu bat. Sartuta zer dago? Sartuta dago toki bat eskabazioak izirian. Josio Barriosek eta Pio Garatek eskabazioak ibezen, eta topada bez, nibelak, Mazdaren handiko nibelak. Eta artista hauek itxi bezen azurrak han bizi zirian, jabeen, zileza eta jabeen, eta azurrak hemen geratu dira. Hau pasata, kobasuloa, hau da, igual ezagutuko duzuna gehiago. Kobasuloa da, askotan zabala, baina beste batzutan bez. Batez ere, azten dira zeinan agertzen, alturan gauzak. Eta alturan agertzen dira, galeriak, mentana hau ikusten dugu moduan, sokia imprescindiblia da, hiltzeko. Sokia hasi onda, hau da nire Martina Lelangoa, nire direktoria, hiltzen zara toki batera, sokia ikusten da. Eta ja hemen eskerreko horman igual ikusiko zuen ja sosea. Eskerreko horman, lehen da bizitopaten dugun gauza bat da, horma bat marra sartuta. Marra hauek tiraz hartzen atzaparrak. Eta hemen hartz bat ibilizan momentu baten, atzaparraz, marka eban, superficie guztiak. Eta sorpresia izan zen, behitutia marra hauek izan, ostras, hemen beste batzuk dugu, tiraz. Hemen dago zaldia dugu burua, hemen belarrizak, hemen lepua, hemen sabela, hemen hainkak. Usten duzu baina pizau dago, behituta, ostras, hemen azpizan, adarbi,
burua hemen paparra, hemen leku atzeruz, hemen hauntz bat dago, bat alde batea behira guztia. Eta gizia dagoz, hemen bisontua dago, pasen da argionera zerratxaua da, hemen haitia dauko, definitivamente, hemen egon ziria. Eta gau zira, zean enduzian ona, bueno, bakar guztina. Baina ezke kodak, txurragokoak, horako leku gutxo bakoz. Artia, gu, zuek non osibili basari emiliko kueba, emiliko zinen, amendik. Grafitiz beteta, normala da moduan, enbia ez da hiltzen amendik. Nik hiltzen dira pertsona normalak, amendik hiltzen dira paleolitoko artistak. Zeba, ez dakigu. Baina, zaben, artia ez dugu ingo amen. Ingo dugu, amen. Tengo dugu, amen. Tengo dugu, amen. Eta amen, bai. Eta amen, dagoz, pues, saldizak, politxak, azpitxiki aldia zenak ikusi, punto bakarra hau gertatzen dena. Baina, bai, heltzeko, eskalada bat inbide oso. Hemen txikinago, baina eskalada bat. Eta saldizia dago zen mania. Bueno, zertarako nabila guztizia esplikaten, eta zertarak ekertzen dut hau. Ikertzen doze, nire ustez, ulertzia bat estimulu espaziala fundamentala da, nahi badugu segidu sakontzen gizarte hauen ezagutzen, ez? Bai, artearen kokapena oso garrantzitsua da jakiteko zertarako izan. Gauza bat ezin da, nien azaltzen koazulo sakonera tonto gehiago itxeko, hori horretako etxia itzen du. Baina, importantiena, garrantzitsuena dela azterketa geomorfologiko etxia. Izan dugu moduan koazuloak asko aldatzen dira, bizirik dagoz. Orduan, nahi badugu lako gauzatik gertua, inbeste urtetakoa jakin dugu exactamente zean egonko bat. Bueno, hau jakin da, trotina zen galdera dira, bale. Eta zelan demontre sartu ziren, zelan, guazen benituten. Egen duen, experimentazio bat, Euskal Espeleologia elkartekoekin. Hemen dagoz, pertsona pila bat. Hau adibidez, zientziako elkarteko Josu Zeberioren espeleologo taldeko partaide da. Idoia, hemen gemako bat. Parte hartu gendun, espeleologoak, geologoak, biologoak, arkeologoak, definitiva, jendea ohituta dagoena kobazulotan sartzen. Ez eukala beldurrik ja de por si sartzeko. Baina, teknika maila ezberdinekin, batzuk espertuago abilago, beste batzuk esain beste. Eta danok ingendun, esperimentu bat. Ingendun, kapazak ginen ibiltzeko handik, más o menos imitata, paleolito garaiko atundua, edo lan normala. Lehen da bizik, kendu genduzan botak. Porque hauek, garai horretan, ortosik biltzen ziren. Ortosik, edo batzuetan oso kaltzau fin bateaz, animalien larroa zin da, baina ez euken kautxo, ez euken goma, ez euken lako gauza. Eta antortxa, euken argila zuziri batek emoten da bena da, beraz, hartu genuen zuziria eta saiatu ginean imitaten pixar, lortzen dana bari hori. Hemen Josu Zebere dago. Bueno, hau ingenduan esperimentazio hau, da jaso genduzan emaitza batzuk. Emaitza hau ezetako, esauten bezala jakiteko zean demontre duzian hona, eta ze mate esfuerzo egin, ze mate denbora tarda egin. Hau guztiza, resumidu genduan kodigo baten, ordenadores aplikazio bateaz, GIS behitzen den teknologia bateaz, aztertzeko. Eta negaz lortu dugu, jakitea zemat kostaten daben heltzea lekutara. Eta oso interesantea da, porque ikusi dugu atxurran, oda mapa bat atxurrakoa, punto berde hauek dira artea. Ikusi dugu lehen da bizi, artea beti dago da leku zaietan. Iristeko espreso bizaia diren lekuak. Hori interesantea da jakiteko zertako hiren artea. Baina ikusi dugu makinak kalkulaitzen dugu leku bide optimoak. Ikusten dugu bide optimoak makine kalkula da benak, zan barik nun dagoen artea, ez ez. Koinziditzen da ben, hauek gauza baltzakin. Horrek baltza diraz ikatzak. Eta zeitzen da ikatzak hor? Antortxetatik jauzia zen ikatzak. Hauek tontuak eserian, hauek ibiltzen diraz leku logikoetatik. Bilatzen dabe saiak dirazen lekuak, baina ibiltzen dira leku logikoetatik. Ordenadorak azerta dau de pleno. Vale, izan dugu moduan, hau jakin da, ordenadora kalkulaten dau bidian, da konziduten dau ikatzen arrastuak. Baina konziduten dau gaur erabiltzen dugun bidiagaz. Baina bebai kalkulatu zemat denbora tardaten da niltzen ara, euren teknologiagaz. Orduan badakigu itxu da era zemat tardaten. Da hori oso garrantzitsu da jakiteko, zemat antortxa erabile bezen, zemat tardaten ben, hori garrantzitsu da. Hau guztitza publika gendun, iaz, aldizkari baten.
Bale, eta gaur pertsona bari batek galdezuna, eta hau zera nitxe. Bueno, gaur lehenengo behitu dugu gaur egun segitzen da bain espelologuak. Espelologuak ez dira sartzen bilusiko gara sartzen diraz, eskurion bategaz, linter sartzen dira sokaki, horako zuda bajateko, bai sartzen da zintzelak, iriaztua danean zabaldu itxen dago. Eta, sartzen badiakoa batera, puntara heltzeko tardabidan egun bat, imposible azertzia esplorazio dutzetia, bai edo bai, iratik izabelu itxenko gara. Eta puntaten da bez, bibakak. Bibakak dauketen da kampaina, daukezua, daukeiatekua, en definitiva, lo itxeko eta gero urteteko urrandoko ginen. Paleolito garaian, antortxak eta lamparak. Euren diaz, erabiltzen da ben, teknologia. Nahiko zaguna da, baina hori da erabiltzen dena. Sokak, bai dago sokak. Hau adibidez da, laskokoko bazuluan. Laskokoko bazuluan, konserba diraz, ez sokak, baizik eta dago putzu vertikal bat, eta putzua da lokatzezkoa. Da, hor maia lokatzak, basian. Orduan, sokak bajatu zirean, da soka, enpotrasanean lokatzaren kontra, itxieban negatiboa, itxieban marka. Gero sokia desintegra intzan. Paseiraz, 18.000 urte. 18.000 urtetan soka batek ez dago aguantatzen. Baina, batzutan suertia egitzen dugu. Dago adibidez, bat esan Andaluzian. Andaluzian, mendi baten galduta oso gatza heltzia dago leza vertikal bat. Vertikala zulua. Bajaten zara, eta repisa baten topaten dozua. Hau zer da? Hau da duela 5.000 urteko soka bat. Hemen dago estalagmita bat, hau da kobasuloko forma bat, kobasulok amendik bera jarraizu izen dago 40 metroko salto bat, eta hemen dago enroiata soka bat. Baina, evidentemente, parte asko galdu diraz. Este parte batzuk ez, gatu ya ben itxatxita. Zeba, estalagmita, hasi zan, tardun, atrapa eban sokia, beste leku batzutan izan hasi, eta gaur galdu ina. Baina honek, oso interesan dira, zebakigu garain eta ze teknologia erabiltzen den bajateko, lezak. Kobazul honetan, harri-garriz izan, azpizan topagen dunean hildako bat, lehenko pentsaen duna, bai, hau jausin da, eta bain hilda. Batean ikusi gero algoan pintura, bala. Zero, joder, jauzi pintatak ere izan. Ez, bajatu zan, bajatu eben hobetu zan da, sokaki, ieben pinturia, eta buelzek ziren kanpora. Zeran, honegaz. Zintzelan, bideak estua behira zenean zabaltzeko, ezagutzen diraz. Etxegerriko karbian ikusi hori legoko azuluan, zulo estu bat duan. Eta hor bertan topasan zintzel bat. Zintzel horrek zeukasan markak zekizan zerenak zirean. Egia hemen experimentazio bat, apurtzen estalagmita bat, eta koizidu itzen da bez, markak. Da, zilez hori erabili eben bidia zabaltzeko. Eta azkanik, bibaka. Bueno, bibaka lagarron berago. 150 metroko sakoneran, auto baten dugu. Hau da, harrizak mugidu da bez, itxeko hormak, hemen bat, hemen bestia, hemen beste bat, eta donabetea bez, hartxintxarrez, izan gelateko lurra. Claro, hau edan ez dauko itxura finda de kampaina, baina, claro, eske, hau tapata guantela bateaz, anima larru bateaz, baina hori desintegrain, eta geratzen diaz bakarri, bera salak eukazan asuntxo txikin, eta nagertu diraz. Orduan, badakigu ziren etxeren, zetako. Hau gatsa da. Atxurran, pinturak esan duguz, iristeko zaiak dira zen lekuetan dago zela. Eta hau, azaltzeko, igual, ulertu bir dugu, artea aldala izan ona, eta edo alda izan txarra. Eta txarra, ezagutzen dugu ejempluak, artea txarra da. Adibidez, Australian, aborizenek, badauke irudi bat, eurek deitzen dutzen malingi, eta konkretan erago trumpiko zuloan, eta kobazulo bat. Kobazulo hori, dako irudi bat, malingi hau dela, oso peligrosoa. Osea, ikusten badozu, eure pentsaten dabe, hilan zara eta guzti, Osea, bestela gaixotu edo bestela desklazitzak ikasten zuz. Eta pentsatzen neokoa, zela guztiak pintan duzu hori malingi hori. Eta, bueno, bentsat importantia, pinta biarra eben da, listo, baina ezin da inok ikusi. Eta imagina nor pasatzen da nahi barik handi. Ez hori ez pasateko, pinta ben, baina pinta ben aprobetxaten arrakala superestu bat eta horren gainean, osea, leku bat nahi gabe zaila zartu gara. Logikia. Ja, du nago esaldizia peligrosoa dira, nik ez du peligro ikusten. Eta gaina niri jatez ez pasan dira. Horredun, bueno, beste aukera bat. Vale, aukera honetan, eski zaldiago askotan hartzen dira azurretan egin da, adibidez. Azurrak erute bezen ganean. Edo bestela hartzen dira sarrean, ikurbila, askondo,
eta la perran, Altamira kokoa bertan, sarreratik gertu dago eskultura. Eta irudi berdinak diraz. Pero beste aukera hau da, igual, bera, importantia ez da pintura, baizik eta horma. Oda, horma batzu dago segurentzat magikoak dira zela. Horma honek adibidez esaten dutze gauza, esplikatzen dutze zeo zer. Munduaren sorrera, denbora, mitologia, ez dakigu. Baina horma da garrantzitsua. Eta hormari aldagon sarrerak ikertu, Altamira bezala. Erai aldagon, Etxeberriko punta. Etxeberriko koako punta. Da hormari toparte, ez dira parako. Zabaldu hil bada ezulo bat, zabaldu bada. Eta sartuko dira. Definitiva, esplorain doaeko azulo bat topateko hori hormia. Baina beste aukera posible bat dago. Hau gara askanen aukeria. Atxurran pinturak dagoz. Eta euren azpizan topa dagoz ikatzak. Ikatzak oso onak diraz, ze karbono amalagoaz datal diraz. Bale, biaren duzan ikatz batzuk, eta biaren duzun datal. Eta ziniga jasoen duzan, eta koherentiak ziren. Perfecto. Artisten espero genuen epokia, 14.000 urte, bale, perfecto, eurak diraz. Baina horretaz aparte, topa duzan beste eta batzuk, ziren, eta leku berdinak. Leku berdinak eta beste batzuk. Eta beti, iristeko zaiak dirazen tokietan. Eta hauek, 4.000 urte berandu dago esirian. Garai horretan, jada, ez dira arte, ez da be arterik itxen. Edo hori beton dago almenos, Garai horretan ja artea bukatu izan. Kobasulak ja pintaten itxi bezen. Hasi ziren kanpoan bizitzen. Eta lasterra ziko ziren animalizak azten, lurra landatzen. Garai horretan ez zauen arterik. Ze demontritzen, kobasuloko zona saietan, justo artearen azpizan, ni aukera posible. Lehok aukeria, igual gu pentsan dugu artea maitzu zala, baina igual ez toki guztizetan. Igual hemen, ez dakigu, arraizu konkretu agari, jarraitu eban, bera, ez dakigu, konozimentu sozialaz, eta jarraitu ben egiten. Edo almenos bizitaten tokizan. Baina bigarren aukeria. Vale. Eta, ia, haue pertsonak, geu bezala, oza, geu topaken dunean hau, sartu ginean, esploraten. Azkenean espeleologo bat, itzen dau, mendila esplora, kobasulu esplora. Eta topaten badugu gauza bat, ondo. Ez bago topaten bardin, gu sartzen gara esploraten. Eta hau galderia. Eta ia, hauek sartu zirianak, ez baek izenan zegoela hori, baina bakarri sartu zirian esploraten, ia hauek, mesoloitoko garaiko pertsona hauek, lehenengo espeleologoak balira, así que, eskerrik asko. Bueno, garrasi hartu behar izan du bizkat. Beniak, hori lan. Bueno, bitxartin eurrengo hileko publizideko. Ni kobazuetan ibitxatzen pertsona bana, baina ene bana zan, pentsat ezan, horren ez da ritxuko nitxanik. Ez, horrela kutzizuz, esatilo bat, eta impresionante. Baina nik galdera zerrenda potentu batakak. Baina beti be, gure audientzisik galdetu dira gordun, zegoen txan dire. Josebak mikrofono duke, edabenak galdera baten. Lehen bat. Egiz esan, itzaldi zikoten oso, bizarten apuntetan duna ez, bibliotekan zen gauza. Eta gero asko zut erantzuzuz. Eta gauza batek hipotesis bat planteatzuna oso arritxutela nago, ez? Zukazien ezazu, xogeten, kobazu guzti esplora bela, baino esan berri belizu, esplora. Ez, termino bat, gu gaur egun espeleologoa atributetza guen, ez? Nik eran ezako espeleologiko pertsona batek esplora etxe bani, entzatek egin ikusen tintxa, eta ofrenda bat etxa jute zile, baina gero zuk planteazu hipotesi modu, bisak batea etxe zen gauza bat, oza, paretak, desabainezeko hori biskat hori dei, erratu zeke. Itu, adibide batea zitik ikut. Zeuta ni, kobazuetan ibili gara askotan, gauzak topaten, esploraten azkenian, ez? Galeria bat topaten, zeuek adibidez, ondala gitxi ikusten eban, topatzen duela kobetako lezian mutrikun, inor, ez dala ibilian 40 urtetan, gela bat, ez dala mitaz betetan. Ez dakit hori topa ebana, hemen badago, baina seguramente ikusi ebana, bera momentuan ezaban, lehen azten, lehen bakua. Hon pentsa, sartzen ganean koba baten,
Etxeberri moduan, edo atxurran bertan, atxurran mila beren gara. Mioten azenean lako toki batea, da, guztezu lurra ikutu bai dagoela, eta patia ez da zuen, ikutu bai dagoela, zaldi bat duetan horrien. Hemen horretik egon diraz. Horra ez zara heltzen, ibiltzen kogatik. Horra ez zara heltzen nahi gabe. Horra heltzen zara esploratu zulako kobia, osea, osorik guzi oso. Ni hona sartzen manaz lehen da biziko atetik, jungonaz barraga, jungonaz onamo, bueltatamendi, komuna eta kanportu gona. Baina, nazi non gara gora. Osea, aragora joteko eskala bildo, lehen da bizikusi do bidian edidan, lehen da bizikusi bildo gero prepara, pizka planifika, eta hori esplorazio bat da, definitivamente. Askotan pasada hori, sartzen dira espeleologoak, eta batian esan da behinak lehen gokua. Eta, ostras, saldi bat. Santimamine gokua bat. Santimamine bizita da pilo bat urtez. Zabalik egon da. Bueno, Santimainek jendeak ez dakizena da, Kobazioa bi parte dagoz, más o menos. Parte bat zan jendeak bizitate bana. Eta sartzen zirian, pintura batzuk ikusi, ez da lamita, bera kanpora. Ez que duela, 50 urte, bigarren parte bat pasan. Eta inorezen pasan, ze hain estua zan, ez izala pasa. Pasa zirian. Eta zer egon bestaldien? Zaldi bat. Osea, ez egirak izan, gure nengokoa. Nengokoa, popua. Nengokoak, 14.000 eta gaina pasa zirian. Eta, interesantian hori, osea, turismoari zabalik egon zara, osea, zara kode bat ez ezaguna. Baina, hori esplora barik ez da topatu. Horra ez dozua maitzuten nahi gabe. Nik, erantzun ez nogana pentsan esan, lehen beste erakutsi zuen 16 metroko salto hori harrakla batean estrepate bajari, horabera guzti hori, ino pentsan jo, denetan amendi bajazin, egunen baten tortazo bat hartuko ganez. Osea, igual, zaldi bat topatezu eta algun bera pertsoni topatezu. Bueno, bai, amendixo bajazan eta boruzkun, afiriko zen. Osea, nozan azkenin proba bat da, bera pertsoni bertan egotik, hor alantxeni bajate ziren, ez? Bai, bueno, adibidez, Kaukason, dagoz munduko lehizarik sakonena, Bukera Kolonia eta Berozkina, aurten Berozkina esploraten bueltatu diraz pertsona batzuk. Urtero joten dira, eta dagoz, ja 2000 metroko profundidade baten esplorate. Hori, egun pilo bat bildozu zara beharte egateko, eta no, beste egun pilo bat urteteko. Osa, bajatu esplora da urten. Aurten ze pasada, bajatu diraz, eta berreun tipo bat hilda. Zitza, tipo bateko. Tipo hau, sartu da, eura kanpoan egon diazen bitxartian, aprobetxaten sokak, zan dago, turista bat, solo bat, bajatu inda, galeku baten, ardua kristo hostizia, eta hilin da. Eta, nio ez dago abisau, era desartuta guanik ez esebez, eta antopa da. Esan egotena da, evidentemente ni pasa esan pertsona eta hil zan, baina eske asunto da, hori zudiozen moduan, ez dala ezagutzen horako kasori. Ez dugu topa, pertsona bat hilda horako kola baten. Eta hau ezin da esplika, ez eske huelta zirian da erretira, ez eske, evidentemente, abiak zirian. Eta tipo honen asko bat ez zirian sore batzu. Hauek inteligentia zirian. Eta helburu bat euken, baina helburu hori beteteko, espeleologoa moduan, seguridade guztia zuten zirian, jendia bizata juten zirian, hau da, definitivamente, planifikata guan asunto bat da. Horre dago zen implikazio guztizakin, porque hauek eizatzen, janaria bilgabe, ura, kobazioa sartu dira zo bai, agak sakonean. Joseba, nik uste dut akazu, eta galderia bada. Bai, zutena. Bai. Zoixonak edo, zi? Eta hori dana ez dut entzun, batatuko zuen, pixan nahienak, tarti nahienak. Baina entzun duten itxixatxi, gauza asko reagiarxak eta interesantik ez. Baina, esatez hori, gauzatez bertxuna, eta ikusi dago ez, imaginetan, askotan ez zuek, egiatzen zuen tarti, ez dut ez, urren dutu ez, super ez du. Klaustrofobio batentzako, nire moko klaustrofobio batentzako, atzakari moteko. Eta esan zuen, zelan leike, ez, horako gozaten ez du batzik gero sozio bilatzen. Igual dinonik, berantzazoiko, normal, tamaino normaltasuna gukon ekiz dakaguna, igual berantzazoin asko txikixago zin. Orduan, gutzak ipar ez dut izen tramo batzuk igual erantzako posible zin, xarekean. Zerten. Galdera da, erantzuteko saia, baina gaur egun badakagu probak.
jakiteko zela txirian, asurrak topa bir dugu, eta egia esan, haue pertsonak ez dakigu zelan enterrate bezken. Seguramente oso kasu gitxitan enterrate ben kobazulo baten. Igual erabiliko ben kanpua, ez dakigu, itxasua bota, ez dakigu, baina ez dira sagertu, arrastok, oso gitxitan. Orduan, más o menos dagozen asur gitziakin jakin aldugu ze hori euken. Más o menos kalkulaten dugu, gu baino gure estatura bardina eukena. Beste garaietan bajaten diut da. Gaur kidaren evoluzioa izan da U baten forma, más o menos. Bajaten diut da, minimoena lortu da, heldu zan edade erdia doan, eta nik aurrera gora hasi da usteran. Horregaz, estaturiaz, más o menos dakigu, baina esan bezala oso azur gitziagoa zan, da horrek kritika asko guan. Kritika horregiak kendu diraz ADN-a genomaren azterketa ditudanean. Genomagaz, ja, ez dago dut zalantzarik, alturarik, gaur nugu estaturia auken. Baina, segurante, zabalago eba izango zirean. Fibrosuago, al menos. Baina, indarra nuken. Grabao itxeko arrizia oso gogorra da. Ez bakarri estrezia, indarra bide da. Eta, eizatzeko, bizitzeko, indarra bide. Orduan, imagina, geure moduko oso potoloak esean izango, zeuken denborarik loditzeko, lekoatik ez da izan. Imagina behar galdo guz, geure estatu da gardineaz. Duna bat sortzen azta. Arkitxoa. Duna bat eraten azigun. Duna bat sortu azta hortzen. Hain izaten du, trebezisa zinela, olako lekuta aldateko, da guk, horrekuntza guztikin izalako batzitzen askubel, da eurak isi euki baikasi, marta eratezin. Ezen izango bebai, lurre geologikoki, beste itxura bat enpezenela eurak aizuluk. Ezinela izango gaur, opereztatuko gatxapai beti. Baina zeo ze, geologikoki movimentu geroa horrezti ze. Zer eso sinisten, aizulo, eso sinisten, ez du pentsaten, aizulo baten digua bakarrik hartzan desati bat ero beste zeizenako bizonte batena erodoki. Duale hon guzi, mamina ekabanikar, hori movimentu geologiko gero puta bat, eta behin itxuleik ez. Horiek galdera bat, eta besti, zertakaten hori, ulertutzut, ezazune, gure gizakixe, gure nosapin izan degulera batera ez da, ordutzaz ezinela, margosten, ostetxo ondo ulertu loten. Ze gero ongo hilaketa guztik izaten abeze, neandentan denporan be, dagoa zenela hor, margosten eta bai zenela, ez da gure lurrea ona erazin, bai ala ez. Eta besti, amatzeko, eskerrik asko ez da galderi, baina Bizkaixan, azterketak etxe iritsi, zeuketen da bezalako mundu bat gara. Eskerrik asko. Galdera oso na. Egin duzun lehenko galderan oso nadaz, esan duzu kobazuleak aldatu dira zela, seguro. Kobazuleak aldatu dira asko. Batzutan gehiago bestatuak itxi, baina aldatu dira fijo. Duela mala mila urtetik. Gauzia da, jakitia zean egoan. Horretik prudentiak izan behar gara horrelako azterketak itxian. Enk ez dut mostra ikerketa modu nahi ez atxurran edo aiz bitarten, datu bat, ez duguna harinago kontrasta ikerketa geomorfologiko bateraz. Zeba hitzen dugu hori jakiteo zelan zegoanko basulua. Jakinda zelan zegoanko basulua aldugu más o menos rekonstruidu. Eta aizbitareten jakin dugu 10 metro horrek antze guazala. Eta badakigu estuasuna hor zegoala. Beraz, geologikoki ez taldatu. Desagertu iraz gauzak? Bai, seguramente desagertu iraz. Baina, gauzat ez da desagertzen egun baten bizontea eta gota horrengo kontin ez dago zebez. Guk atxurran topatoguz 200 eta 203 grabau. 203, Dularte batzuk ez egin duzuen ikulu 203. Baina guztiak ez diaz animalizak edo simboloa. Batzu diaz marrak. Zeba, seguramente desagertu da gako parte bat. Baina beti geratzen datzu evidentzia bat. Marratxo bat. Gauzat ez da desagertzen, por si, zuk ez bozu nahi morra. Bertzea zu. Orduan, jakin aldugu zerbait bagoan, mantxa bat egoan, horretik kobazula askotan mantxa bat dago. Baina eski badatxinan bagoan, zeo zer. Menos zeo zer dakin. Orduan, bai aldatu igaz, baina ez hain beste, hori esateko desartu da parte handi bat. Eta bigarren galderia, neandertalena hori oso interesantia da, esaten moduan neandertalak hileven hori zirkulo horri. Brunikeleko kobanan itzaldi izan zelan izan dut.
Hori zeba esan aldugu hori, ze prudentzia erabili dugu. Osea, prudentziaz esan dut, naiz bitarte ez da aldatu edo aldatu da, baina hil dugulako ikerketa pilo bat heltzeko konklusioetara. Gauza bat ezin da esan da, bota eta listo. Alda, baina hori ez da zientzia. Bilatu bideaz, frogasko apuntaten leku bardinera. Eta Brunikelen, ieberi, ikerketa geomorfologikoa. Hartzen azurra data. Uranitoriozko data sinoiak. Errepetido data sinoiak. Hartzena, frogatu, hartzen lehizetako hartzezala. Osea, hainbeste datu esaten hori holandela, nik ezin dut esan ezen. En cambio, neandertalena, ikira boom asko, baina dana se basa datazio batetan. Eta datazio bat, gauza guztia bezala, prozesu asko aldabe influidu aldatzeko gauza bat. Nik atxurran data bat aldo jaso, 500 urtekoa. Baina argazio esan grau horre 500 urtekoa. Individual gehiago aztertu, geomorfologia aztertu, gauza asko aztertu. Eta ja, lortzen dut datu pilo bat esaten, 500 urte daukela, baina firma egin. Baina harinago ez. Orduan, kaso honetan, nik ez dut zalantzan jartzen, baina gaur egun bakarrik frogatzen da teknika bateraz. Ez da behin ikerketa geomorfologikoik edo, ez da behin aurkeztu, ez da behin frogatu neandertalen pinturak horrein hitzeko erabili zirenik. Ez da frogatu, nire ustez. Hor dago, da prentsa asko moioten da. Baina nik espero daz, proba gehiago, seguro gu modia zela, eta gogotxu esperoko du. Horretik ez dut ipini ejemplo hori, gaur egun ez dago, hori, eguneko egun, nenia debate asko dago. Zientzia holan da, zientziak gauza eta aurkezten da, gero froga bat, gero kontrakurteten jatzu, gero ostera, orduan, ez dinote arrazik ez daukenik, ojala, baina jarraitu biro da ikertzen, ze oraindik ez da probatuko niko gunean. Galdera Rosa. Beste bat, gale. Lehen ez zazua, antortxak minutezin da. Horrek antortxak zera gutxi, zekaro. Arteranak etxe bezen lekur arte aputeko, denpora bat agartu den. Agartu aputen da, claro. Zeran aguantatetze horren beste argixak. Horren beste denpora. Nana, galde hona. Itu hori, más o menos, jakin da ikatza arrastoak ikertuta, badakigu ikatz hori gaur egun badakigu ze forma eukan, osea, basan adar lodi bat, basan adar biun bat, txikina, aldizia, eta ze espeiz izan. Orduan, badakigu atxurran erabile bera ingurua, nebro, eta aritza. Bi arbola horrekin, iebesen antortxa. Elan, erabiltzen ramaje txikina. Oda, hartu ebesen rama txikina. Eta zelan egin, bai ebesen ramak batu bata bestiagaz, eta behaitu badugu saliz. Euskera ez da gire, sauze, zelan ez batean? Sauze. Bai, bueno, saltza, bai, saltza. Saltza da, saltza zuen, saltza gose arrafika hori da. Finak, hori oso ona da sokak utxeko. Zuke ebaten dozu hori eta oso flexiblea da, untza da, bai. Orduan, horregaz, eitxe besen, digamos, rama guztizak lotu bata bestiagaz, eta holan lortu aldozu antortxa bat, aguantatzen da bena ordu bete. Itxi gora bera, batzutan gehiago beste aldo itxi dago, baina gitxera ordu bete aguantatzen dago. Hori interesan dira jakitea zematara date ben, jakiteko, repuestoko antortxa, porque aldaren sartu, arte hain, baina kanpo hartu dizidean. Beste handika bat dauko, gehiago daten da bela, orduan tontuak ezidean, atxurran dago leku bat superestua dana. Hor antortxa batea sartzen zara eta itoitxe zara bibi ditxuten. Zer topa dagoan, lampara bat. Zeba ditzen dago lampara batekan. Lamparak ez daukeri botaten. Argizia ez da suficientia esplorateko, baina egoteko geldirik leku baten 40 minitxu, bai. Orduan, ezian planifikat dagoan, Eta, zuek jute zazenin, zuek jute zazenin horrango beta eta horan, zein gabizatzen zuen. Zegoen, zazen jungo aloloko, ez? Gauz denbek ikosustako patxoko banu. Lena Marina. Ez, no, gara egun mobilak eta gauz da hori, beti dago kanpune horietan nono, eta bin badira zubeto, badakizena dira zona, eta gitxi gora era, sartu ja ordunetan, da gitxi gora bera, urtengo ja ordunetan. Baina, bai, biseitzen dugu, jugona, atxurra eta atxurra,
Bai, abiza zein zeure aitai, o elkarpen bat? Elkartia dakauz, da danak ez gara sartzeko, duen enterengo da. Amagaz banago etxian, amari nire bikotekiai, banago bikotekiai, depende. Baina bakarrik dute. Errusiako hori bakarrik zuzan. Horretxik inorrezan entea, etzak eben, eta egongo da alduta Moskun, zegoan 2000 metroko profundidad bildu. Baina, bueno, hori kaso estremo. Antortxan astarnak edo eta lakorapan edo astarnak edo zuzatu baduzue. Topa gabe. Eta personoiek jaten zutenen zeo zer edo arrastak edo horretaz zeo zer dakizuen. Antortxa topa dugu, ikatzak, lanparak normalen dira harri bat, itxen dana zulo bat, gabetan koipia botateko, da metxa bategaz. Antortxa oso errezitzen da, hartze duzu errekarri bat, ez eza goltiak emoten, da 10 minitzuan lanpara bat indozu, pero hartze duzu koipia, jaten zauzen azurrari golpe bat emon, aparte koipetxu hartu, ipini, eta momentuan azten da funtzionatzen oso teknologia hona da. Antortxak, topaten dira noaia ikatzak, baina txurran zuertiak idugu eta topa dugu marka bat nurrian, eske justo antortxat joz izan, zatizan antortxaten zati bat, tardun erreban lurra, digamos, itxiban rastro bat, antortxat formio itxiban. Hori kasu oso horrela da. Ez ere baten behi joz izan, da ez da lamita baten da horreari konservazan. Baina, bueno, bai, eta zer jate ben? Pues depende garaia, normali jate ben atxurran adibidez, gaia garai horretan dieta nahiko ireki jagoan, aprobetxate ben itxasuko rekursuak, lapak, sobre todo, karakolioak, gero mendizan, hauntzak edo reinak, beti izaten da, depende nun dago zen espezie bat, oso kasu bitxitan, bobidoak eta bisontiak, saldiza da hola, eta gero izokik eta adibidez salmoia, izokinak agertu asko, de hecho, atxurran, pinturen azpidan, topa da izokin baten espina bat. Zer ditzen dago, ezin da segura jan da bela, baina aukera posiletako bat da, 300 metrota osa relatik. Osea, izokin hori izan du egaz. Bankera gisa. Beste bete bat. Tokazu arte izan da, txuri bakarrik, o beste erabateko. Arte, bai. Adibidez Kantabri, nik irakurri noan dala las monedas hortik urra, espia zen, arrexak iklitxe erabaten. Paetin ikusten dala, justamente, bisonta. Itzala bastan. Ia, holako zoze tokazu, eta beste galdire gaten da, ez guk topa bazu, ez da topazuen, ia eskunta baino ikusitxe, zer zin gixonako emakumik intxaten denak. Bai, puntamen topa dugu denetari, topa dugu lokatzezinako irudiak, eskulturak, lokatza sofina da, eta holan forma ditzen dabe, irudien eta holan, pero grabata, pinturak, itzalena zaila da esplikateko, hau neandertalena mantzekoa da. Proposatu da, esan da, bebitu argizan moten botzazu hemendik, fonduan ikusten da bisonte bat. Bueno, bai, moten botzetan ikusten da beste zeo, zea justo hemen, ez dago esebez, ez dago señalizata prehistoriko zidatzita hemen ipini eta bisontean ikusiko da. Bada posibilitatea, baina oso gatsa afrogatzea. Lortzen badan baten, perfecto, ni fosiliatuko da. Zagatza da, gaur egun ez da formariko izateko. Bestia eskuena, eskuak Euskal Herrian ez da oso asko. Topaia, ez dauten dira 3 esku negatibo dira, negatibo da ikitzezula, putzitze duzu eta pinturia kentzen zu eskoa, pinturia geratu da. Eta bestia da positibo. Eskua pinta eta ipini. Positibo ez dauten da bat, askondoko juego. Eta negatibo ez dauten dira 4-5, 3 seguro eta seguramente 5 dira, Herberuen, Nafarroa benak. Ez dira, ez da goza asko, baina, bueno, bigarrena, alda jakin da, bai, neurtzen gozu. Neurtzen gozu,
probabilidade oso altu bateaz, baina aldozu jakin emakumeak edo gizonak bat dira zen, baina seguru aldozuna frogatu da umia edo heldua badan. Eta oso interesgarria da, zetopa idazleko batxetan umien asko. Eta nire zona sakona, orduan umiek parte hartze. Horretaz aparte bai, batzutan leku batenan kantaren hartu da pulsera. Ieben hori, eta karo, erute den pulsera bat, orduan negatiboan geratu da pulsera. Orduan, tipuak ezian salvaje bat, neko, ezian oso adornata, ella esan oso jaga honetan dira, benetako esperto batzuk, gauza askotan. Eurak bizira ondo eta ez da teknologia gehiago hori bihar, baina apaindu parte hartu olako gauzetan da hori talde guztiak, itzen dago, moten dago. Galdera dixa. Nire galderire hori, itxuetan, aparte hartzen zaldixak, eta, bueno, oso amate horre xebez da, baina tripi ikustetzet. Ordu nia, xadeik ezin lehorra, ia etxizuen zaldixak ezan, dago gondarro gana, ez dana, baina ia lehorrak izan daik, gero, gizontinin eta jazta, zaldixak deitzita zuen. Gitu, bai, galdera nada joan, bai, arraziak atzu. Zaldi asko agertzen dira tripia handitxutan. Ganera batzuk esagera itzen dabe, atzeko eperdiz dago. Esagera eta kopia itzen da handitxuta eta gara. Esagera zinei emoten dago dela goza kulturala, hori ez da negatitzen. Igual batet eskasa da pintxaten da tripia itxotzen hor, hori agertzen dako askotan, seguramente, aldame horra izan perfectamente, baina, bueno, esaten dugu zaldizak, batza esatia, badan, nia duarrak, beste animali batzu ikusten zake, zakila bizontia dalan ikusten zake, baina zaldizak euren formia atxik ez, normalean eurute da eskutata, hori, bueno, bai, alda izan, lehen usaka hori esagera itzen dabe, arrasgo lakoak orduan zaldizak zeba, ez, baina, bueno, bai gatzada, baina bai. Nik azkeneko galdera bat engotzut, galdeturan gauza askoi erantzun ere monitzazu, hipotesi forman badabe, eta zuk erantzun asko emozuz. Nik gehatu bat zentzazinioi zer faltada. Zaleike, dana dala gaur egun erantzunde. Zein izan ditzake antropologisa paleolitikun kontekstun, urrengoko hauzu. Egia zen ez dugu. Hasi gara erantzuten pizka, baina faltaia pioa gauza. Erantzun da galdeari batzuk, baina lehen da biziko galdera artea zetako itxezan, hori ez da erantzun. Baina segurante ez da erantzun, saiatu da bilatzen erantzun handi eta perfecto bat, la teoria del todo. Hori inoiz ez da pasaten. Beti dago, azteko etxia hasi zaten jatutik hasi zara beti. Eta duna zidan itxika arrizak ipintzen. Bale, argizia zera ezagutu itzen dugu, baina ondara itxiez. Noraz hartzen zirean ezagutzen, aztertzen hasi gara antzen, baina gaur egun ez da ezagutzen. Ninok ez da ikerketa general bat jakiteko kobazulo zeil asko dagoz, itxi, kasu excepzionala dira, Euskal Herria da berezitasun bat, beste lekutan ez. Azteko, mila galdea gaiatzen dira, azkenean da, etxia jarraitzen egitea, gerotak gehiago gertzeko. Momentu baten, espero dut, zugarete teiatu nahi ezala inoizen duko, baina, bueno, bigarren fixora eta arrazko zik. Bueno, eskerrik asko, eta zoizonak, jako ikerketea txik, eta batxalo beratuko.